Eta orduan, remarkatu nahi genuen pixkat indarra nola sortu dan, ez dala, bueno, hiru makina sartuta kitxo, jendea parte hartu dula, eta gero indauna da, bertan ikusi daiteken faunan argazki jarri. Zertako, ba, jendea eta putzuen arteko lotu da bateoteko. Hau da, bertan dauden animalik nahiko errez ikusi daitezke hemen. Orduan saiatu da, bai, Iñaki Maizkitak lagundu zigun, aukeratu genitun, ba, burruntzi eta sorgin horratz espezie batzuk, nahiko errez ikus daitezkenak, guk ikusitugulako ideik eduki gabe. Eta gero anfibiotan arrastitan, batez ez zira proiektua hortan oinarrituan ez, ba, hortan zenteratu beha, eta jarreo azalpen txiki batekin, ze babes maila daukaten, da gero mendaukazu eta taula bat, noiz ikus daitezken de bai. Helburua da, jendea etortzen denak, ba, gero kutsua behidatzia eta saiatzia ikusten. Zertako, ba, baloratzeko ez, urmasa bat bezala bakarri, baizik eta zerbait gehiago da lakutua, ez?